kontatu didate, zuzarela... Ba, da pizka exagerau. Noiz maite mindu zinen lehen aldi, Sander? Joe, ba... Aita izan, ez dakit noiz, baina, bueno, ni jaiotzerakoan, medikoan konturatzen ziren, sufritzen nengola, ez nun oksigenoa hartzen. Ez que normala da, atatzea, gure entrenatzaileak esaten dugu, atea, batzutan ona da. Burua despejatzen duzu. Benetan esaten dizute. Saiatuko naiz, hau euskaraz egiten, beraz, barkamena eskatzen dut. Osa, nik ezin dut etxea joan, eta nera monaren kroketak, txuleta dena, ez jan. Osondo, baina amaitzera goaz. Ja? Eta amaitzera goaz, eta agian igual saioko momentu honen dator. Match podcasta, kirolarien beste aldea. Basktin Fundazioak babestutako saioa. Ander, Zepas, Zapiko. Kaixo, Ander, ongi etorri. Kaixo, zemuz. Ondo, oso ondo. Gogotxu, elkarrizketa da saio honekin martxan jarteko. Venga, hasiko gea. Zu, nola zatoz? Ondo, bueno, bizkanek aduta datzo bidaiatu nuen eta gaur, bueno, goizez etorri behar izan dut, baina, bueno, ondo, dena ondo. Hau da goi mailako kirolariaren bizitza, ezta? Ez da dena polita. Egia da, bueno, jende bakarrik, aian partidoa domina ikusten dituela, baina gero lan eta batez ere bidai asko daude atzean. Eta, era ontako elkarrizketak egiten dituzu edo ohituta zaude edo... Bueno, lagunekin beti, baina normalean elkarrizketa dia gehiago, bueno, pixka distantziakin tagar, eta orain egongo geha lasai, tematxa hartzen, eta bueno, hori. Zu aurreratu zara, elkarrekin egon gara horre sukaldean prestatzen tematxa, ausartuko zara? Gure gonbiatu guztiei eskaintzen dizuegun tematxa probatzera? Bai, noski, ausartzen naiz. Ja, zer nolakoa dagoen? Ni guztoko dute. Zintzotasun ez, Bai, normalean, ez da lehenko aldi hartzen dutela, normalean izotzakin hartzen dut. Baina baita ere egia zen normalean azukar gehiago agian... Sosotxo dago? Konparatzen bai bestekin, hartuan bestekin, bai. Baina, bueno, ona dago. Bueno, tematxa hartu dozu, eta beti jateko zerbait ere jatzen dizuegu. Gaur goizean goiz gabiltza programa grabatzen, jango duzu zerbait edo... Gozalduta tornez dagian gero, Bueno, saioan zehar gozea baldin badukazu, hortxe gazirik ez. Gozo pixka bat, txokolate pixka bat, pasta batzukin eta fruta. Bueno. Gogoa baldin badukazu libre, hartzeko. Vale. Eskerrik asko. Bueno, gozalduta zatozela esaten duzu. Kasualidadez edo kuriositatez hobeto esan da. Zer gozaltzen du, Ander Zepasek? Jo, depende egunean, baina etxean egunean beti arrotzak ateitut. Ez dakit, dakat kostumbra arrotzak ateko, baina gero baita ere egunerokoan egia zen ogia, bazakit, ogia, tipika tostada, zaten dena, hori hartzet kafe batekin, eta, bueno, fruta, normalen baita ere fruta zati bat. Asko zaintzen duzu, zure elikadura? Bueno, saiatzen naiz. Egia esan, 2000 eta, ezakit, Parisen joko olimpikotatik, urte hartan, hasi nintzen nutrizionista batekin lan egiten. Egia esan urte horretan, zehar, klasifikazioaren zehar, pixkat, eukin nituen altibajo batzuk, baita ere entrenatzeko goekin, eta bar, eta, pixkat, pixoa joan zitzaidan, ezin jarri nintzen, Ronaldo Nazario, ezan horrelako goza, baina egia esan, pixkat pasatu nintzen, baita ere, como que burutik ez nengon oso zentratuta hori entrenatzen eta bar, eta joan zitzaidan, eta nutrizionista honekin Luis Royola ditzen da, rekomenda asko, top, nutrizionista top, eta, berarekin hasi nintzen lan egiten, eta asko lagundu zian, elikadura hobetzeko, baina baita ere izan zen motivazio berri bat, eta berarekin lan egitean energia askorekin sentitu nintzen egunerokoan,
eta ez nate esan pixu bat edo beste auki bar duanik beto jolasteko, baina... Beste energia bat daukazu, hori da, batez ere hori. Gu bakarrik errendimendua bilatzen dugu, ez dugu bilatzen Instagrameko argazkia. Bilatzegu, gure kirolean oberenak izatea, eta elikadura parte garrantzitsua da. Zaintzen duzu, baina kapritxorik izango duzu, ez da? Gaur bezala olako txokolate pixka bat, eta zeintzu dira zure kapritxoak, elikaduran? Nik ezin dut etxea joan, eta nera monaren kroketak, txuleta dena, ez jan. Eta orduan, hoi edian nire kapritxoak, nire amona egiten dizkidan janaria, disfrutatzea. Ai, amonak, eta itonak, ze garrantzitsua diren gure bizitzen, Eta ze ondoko zinatzen duten. Batez ere gaina nire amona izan zen, sukaltzailea. Amona izan aparte, sukaldaria baldima. Sukaldaria, pasote. Increíble, karagarria, bai. Oso, ondo. Hemen lasai hasi gara konbertsazioan, eta tematxaren bueltan, janari baten bueltan, baina abisatu dizugu, hau ez dela elkarrizketa normal bat, eta ez da elkarrizketa eroso bat izango. Bueno. Prestatuta zatoz? Zu goimeako kirolari bat entrenatuta egoten da sufritzeko, ez da? Bueno, prestatuta torri behar nahi orduan, prestatuta nago. Prest zaude matxen galderak erantzuteko? Venga, oazen. Galdera bat egingo dizut azteko, eta naturaltasunez erantzun, Ez dut nahi, ez izenik, ez norden, ez ezer, baina galdera erantzuten didazun. Noiz maite mindu zinen lehen aldi Sander? Ez dakit. Nik, orain neska laguna daukat, eta 2 urte egingo ditugu laizter, eta lehen maindemintasun handia bera da, baina esan txikian nintzenean uste eukide bala amor platoniko egiten den maitemintasuna eta ezakit txikian nintzenean ezakit 11-12 urtekin zentzeanean pixkat saltzeatzen ezakit urte horrekin gutxe gora bera aukin usten derengo maitemindu. Denok izaten ditugu, ez da? Ikastolakoren bat, gure auzokoren bat, ingurukoren bat izaten da, ez da? Eta gaztetan izaten da. Nik uste Erabezaroan. Hori da. Eta zer sentitzen da? Tximeleta, bengo esaten da, tximeleta sentitzen diela. Suposatzen hori, tximeletak eta, aztentzea, pertsona bat ikustezu eta bizkat ezberdin ikusten bera esaten duena dena ondo dago, ez dakit horrelako gauzak gertatzen dira hasieran. Perfektu ikusten duzu, ez da? Hori da, perfektasuna. Eta ikusten dut, gaur egun ere maite minuta zaudela, eta hori ere oso polita da, eta hori ere lagungarria da kirolerako, ez da? Norberaren bizitzarako. Nik uste, asko laguntzen dira, nire lesken laguna, batez ere, kiroletik kanpo bizitza egiteko, azkenean bestela beti gaude gure kirolarekin buruan, eta, nik uste ez dela, obsesio hori batzutan ona da, ze laguntzen dizu hobetzeko, baina baita ere, beste gauzak eukitzea garrantzitsua da, eta baita ere bizitza normal baten bilakaera niretzat neskalaguna ukitza da, eta agian umeak ukitzea urte batzu barru, ez dakit. Sartu zara, gaztea zara. Gaztea naiz, baina nik uste... Baina irudikatzen duzu zure itorkizuna, familia baten... Aita izan nahet, ez dakit noiz, baina triplea bota da, baina agian... Polita, ba? Nire uste... Garbi dauzkazu gauzak. Bai. Gustatuko litzaizuke etorkizun batean familia bat eraikitzea. Bai. Hori eguneko bai. Oso ondo. Begira ze ondo. Erantzun diguzu lehenengo galdera, inengo arazo gabe. Ez. Gai tabuak izaten dira, baina naturaltasunez hitz egitea garrantzitsua da. Bai. Eta matxen, bigarren galdera, ondorengoa. Ranking bat egin nahi dugu zuekin, kirolari guztiekin, eta jakin nahi dugu zuentzat, pixkat, euskal kirolarien artean norden sex simbol bat. Toma ya. Eta, orain jarri bat naiz... Ranking bat. Pista bat emango dizuet. Aurreko gonbidatuak nahi azkudairek Alex Remiro esan zuen. Alex Remiro. Euskal kirolarien artean, handerrentzat, nor da sex simbol bat, hola esaten duzula, ze guapoa, ze guapa den... Neska, mutila...
edo zen genero izan daiteke, Nik uste... Zuretzat. Odei Jainaga ditzen da, da Eibarreko, pertiga ez, jabalina botatzen duena, nik uste 2 metroia meitzen duela eta un pedazo bitxo, ezaket, nik uste hori izan daitekela sex symbol. Beno, katxarro, Bastimekoa da. Bai, ezagutze, Madrilen egon da batzutan, eta, koinzitze dugu, kaixo agur, baina, bueno. Odei gure laguna da, Bai. Matxeko elkarrizketa bat egin genuen berarekin, eta hau seguro nagoen zengo duela. Pues odei sex symbol, eta ez da. Bai. Atentzia ematen du, ez da? Sekulako gorputza dauka, sekulako altuera dauka... Eta, modeloa da. Kirolaria da, baina modelo ere, bai. Ez ni bakarrik esaten orduan. Odei. Entzun, Ander Zepasek esaten duen. Bai. Oso ondo, zure rankinean Odei Jainaga jarriko dugu. Venga. Oso ondo. Kirolaria sarela badakigu, oso ona sarela badakigu, maiten izan aritze sarela, Paralimpiadan domina daukazula, baina beste aldea txautu nahi dugu. Niretzat plazerra da, eta ez da egunero munduko onena aurrez aurre eukitzen. Munduko onena zara? Rankinean bai. Munduko onena zara? Ez munduko onena ez nahi, baina rankinean bai nire kategoria lehengoan nago. Baina egia esan badago belga bat, izan dena, Herrioko jokotik ez du partido bat galdu. Hor gaude, burrukan. Egia da, azken partiduan oso gertu gonintzela, eta segurunago urrengo aldean irabaziko diotela. Ander, baina azken du meritoa. Bai. Munduko rankinari begira jartzen bagara, maiten izan, egokit joan, zure kategorian, ez dago inor zure gainetik. Bai, Zer sentitzen da? Ni sekulako gorea sentitzen dut. Bai, ni, hombre, munduko onena zure parean. Flipante. Oso barronago, azkenean, egindako lana, opari bezalako gauza bat da, baina ni munduko lengua sentituko naiz, dibidez Los Angelesen urrea irabazten badet, hor bai munduko lengua sentituko naiz, edo orain dakagun munduko txapelketan urrea irabazten badet. Munduko txapelduna bat naiz, hor bai benetan munduko lengua sentituko nintzala. Baina azken du meritoa, hau hortxe zaudela lehenengo postuan, eta nik galdera ganberro bat egingo dizut, maiten izan el puta mozara, garbiago. Baina kuadriakoren batek egunen baten irabaziko zizuen, ez da? Bai. Egia zen baietz. Batez ere, esaten diate, askotan, goratzen diate, irabaziziala. Nork irabazizizun? Ditzen da unai, eta, hemendik besark da, esan diote orain, el cruzau, puskatu dula. Ligamentu gurutzatu edo. Ligamentu gurutzatu puskatu dula, orduan, animo, zegoen pitxitxi, jolazte dute preferente ligan futbolean, eta zegoen pitxitxi eta puskatu, orduan, animo. Hori izan da bakarra. Orain irabaziko zizun, errekuperatzen denean, erronka gotatzen badiozu, ni de palo, ez da? Ni de palo, nahi bai jolazet eskubiko eskuakin, dago trontxada, berdin du, irabaziko dio seguro. Oso ondo. Guazen pixkat zure aurtzaroa hitz egitera. Lehenik eta behin zure jaiotza hitz egin beharra dago, bai ala bai, zure jaiotza oso momentu garrantzitsu izan zen zure bizitzan, guztion bizitzan den moduan, bakit jaiotzaz inor ez garela oroitzen. Bai, niri izan detena esango izut. Baina kontaidazu, zer gertatu zen zure jaiotza egunean? Ni jaiotzerakoan, medikoan konturatzen ziren sufritzen nengola, ez nun oksigenoa hartzen, eta barduan larrialdeko cesaria bat egin zioten nire amari, eta atera zidaten, gehiago sufritzeko eta hortik konsekuentzia batzuk eukin ditun, dakadala hemiparexia lateral bat, nire eskubiko besoan eta hankean afektatzen didana, eta afektazio hau adibidez da habilitate gutxiago, indar gutxiago, mugitzeko gaitasun gutxiago, eta, 8 urtekin baita ere bakuntza bat eukinun eskubiko hankan, txorkatian, akileseko tendoian, luzatzeko, zebazkenan puntilletan ibili izan naiz,
Eta bari, txikitatik 6 hilabete nituenetik errehabilitazioa egin dut, pistinera joan naiz, egia oso eskertu nagoela Spazeko lankide guztiekin, beraiek bizitza kalitate asko hobetu diatelako, eta errehabilitazio asko egin dut, baita ere beste kuriositate bat badibidez txikia nintzenean, 8 o 10 urte, 8 urte nituen arte, botoxa pintxatzen zidaten bai besoan, bai hankean, ze hemiparexia dugun pertsonek, edakagu gauza bat deitzen dela espastizitatea, eta agian ikusi izun da pertsona bat eskua pegatuta bularrean daukala, eta hori esan nahi du espastizitatea daukala, eta hori egiten duena da kontraitu muskuluak, eta txikia zeharenean botoxa jartzen dizute, ze hori egiten duena erlaxatu dena, eta horrekin ondo azteko gaitasuna ematen diate, bestela agian aukera zegoen eskua edo hanka txikiago aukitzea, eta horregatik egin ziaten. Eta gero, nik egia esan orain ez zait elbarritasuna asko nabaritzen, normalean jendea ez da nabaritzen, baina hori da, batez ere rehabilitazio asko egin ditelako eta asko eskertu behar detelako Spazeri, eta gero baita ere, beti esaten detena, kirolak bizitza asko betu dialako, eta beti elkarrizketa guztietan, eta esatet, jende guztiari kirolak egin behar du, baina desgaitasuna ditugun pertsonek, handiz gehiago egin behar dugu, batez ere bizitza kalitatea hobetzen digulako, eta baita ere nik arronago batzuetan ume batzuk edo guraso edo desgaitasun duten pertsonak edo gertu dakaten pertsonak idatzi deatela mezu bat Instagramea edo lagundu diazu eta motivatu diazu hau egiteko eta niri hori hori positiboa ze ez da bakarrik nire bizitza baita ere motivatu beste bizitza kalitate bat hobetzeko eta orduan hori topea da. Polita. Rankingeko lehenengo postura igo zinenean, hau da, rankingen lehenengo leku hori hartu zenuenean, egorik sentitzen da, momentu horretan, edo adibidez Parisen domina balortzen duzunean, egorik sentitzen da, edo ez, edo apala eta humila zara. Sentituko da zerbait ez da? Bai, a ber, ni lehen esan dizu bezala, lehenengoan jartzen rankingan ez nun ego handirik sentitu. Hori niretzako berdin zait egia esan. Baina domina lortu nuenean azkenean txute energiko bat. Azkenean 15 egun edo 2 aste esan nahizun bezala, zea munduko zilborra, benetan, ez esaera bezala, baizik eta benetan jende guztia zutaz pendiente da gola, galdetzen dizu, animatzen dizu, eta orduan jokuetan nengonean agian ego hori sentitze duzu, eta batez ere, jendeak horrela sentitzen egiten zaitu delako, eta gero egia da, urrengo hilabeteak jokuak eta dena pasa, dia oso gogorrak, ze voltatzen zera errealitatera, eta egiten duzu plof bat, eta nik beste taldekide batzuken itzegin eta berdina sentitu dute. Bereziki kirol minoritarioetan. Horregatik zaudete podcast honetan, kirol minoritarioak bizibilizatzen nahi ditugulako, eta urtean zehar edo urteetan kasurik ere ez dizuegu egiten, eta gero dominak iristen denean denok zuen atzetik. Ez dakit, hain horrela den, baina egia da, 15 egun horietan, zela el rey del mambo, zea munduko zilborra. Eta ez da gaude ohituta guk hori sentitzea. Kontatu behar dizkiguzuk bai ala bai, zure maniak. Maniak? Pilo bat ditut, Bi maniatiko elkartu gara, Bai? Nik daukat tok batzuk ikaragarriak direnak. Gaur nahiko desmadre daukat hemen mailan, baina bereziki ordenarekin oso maniatiko naiz, baina irakurri dutera kontatu didate, zuzarela... Da pixka exagerau. Nik uste naizela... Asko dituzu. Naizela, baina gauza batzuetarako bakarrik. Zeba, gero da kirolean batez ere. Gero bizitzan, pixkat desordenatua naiz, egia esan, naiz un poco... Ez desastre, baina
berdin zait gauzak ala nola jartzea. Baina, gero, nire kirolean oso perfekzionista naiz, eta adibidez, ez dakit zergatik, zortea ematen dit, ematen dizkiguten botellan, plastikoak entzea. Eta, ez dakit zergatik, baina kentzen dut plastikoa. Edo sete eta sete bitartean, normalean jartzet pala maila erdian. Beti maila erdian. Toaiak. Baita ere, o kamisetak, dependein horrekin jolazteten, jolaztet gorria edo beltza jolazte egula. Edo gero dakat, maila dela suerte batzuk, erabiltze ditut, galtzerden batzuk, bakarrik erabiltze ditut dela, semifinal, o final orden partidan, irabazi, bai ala bai irabazi behar dituan partida guztietan. Eta adibidez Parisen, jolaztu nun banako txapelketa guztia, galtzerdi eta maila berdinekin. Garbitzen dituen egunero. Nire lizten nintzen bilara eta lehenko gauza egiten duena da dena garbitu eta, zaiatu urrenko eguneragan preste egotea berriro jartzeko, bai. Eta, lantzen nahi, psikologarekin esaten. Ezinezkoa da, ni jolastera joatea eta pentsatzeet galduko etela urrengo puntua galduko etela katoaia gaizki agarrita. Ez como, que estamos tontos. Nire burua, nik burukatzen nire buruakin horretan, baina, hori da raia handiena, ez eteuki hainbeste ez, baina, pixka bat, bai. Gaiz aldatzera goaz. Vale. Zure ezgaitasunaz, anistasun funtzionalaren mundua zitze egin nahi nuke zurekin, hola motzean, egunen baten molestatu dizu jenderen batek, pertsonaren batek egindako komentarioren batek? Begirada batek? Begirada ez aizkita asko importa, eta oren gutxigo, baina gira umea zarenean, eta hori, sentitze duzula pixkat ezberdina zarela, eta hori, nire ezgaitasuna ez dala oso visiblea. Hori da, eta ez da nabaritzen asko, baina, nik ez dut, sortea, ez da sortea, baina ez dauk sufritu bulina, ez da horrelako zerbait, baina, karo, egia da, umen artean, kabroi batzuk izan gehala beti, eta beta horreko duna, esaten diozu lau begi, ez da, 4 ojos, eta sudurra handia dakana, sudurra handi, eta horrela, nire eskuakin, nire desgaitasunakin sartzen zian. Nik ustet orain, eta normala. Azkenean sartzen zea, badakizuna mina egingo duela, eta baita nire familia beti egondaan, laguntzeko, eta ez dut arazo handirik izan, baina, noski, situazio horiek pasa izan ditut. Oso ondo. Madrietik etorri zara, bakit Madrien bizizarela, rendimentu altuko zentroan, karren bizizara, ez da? Konta igazu pixkat, zure egun tipiko bat karrean. Nolakoa da? Nire egun normala, orain ikasketekin eta adibidez, astelen bat, o astarte bat adibidez, da 8 klasea daukat, lehenengo saiatzen naiz joaten, normalean, klase bat edo bitara, 8 klase dakat, ade egiten ari zara. Bai, ade egiten ari zara, inglesez, eta ondo, ja bukatzeko gogo askokin, eta hori, 8 klase, 10 arditan edo 11etan entrenatu, ordu bat arte, gero, adibidez, gero jan, 4 beste entrenamendu bat, 6 arte, 6tatik 7tara, 7 orden gutxitara fisikoa egiten dugu adibidez, eta gero batzutan baita ere klasea dakat arratseletan, ditu orain 3. eta 4. asignaturak, eta orduan, ja bukatzeko gogoa, baina azken nago egun guztia gauzak egiten, eta gero egia da, aste azkenetan dakagula arratsaldea librea, eta orduan hor deskantzatzen dugu, eta egin dezakegu beste plan batzuk, eta baita ere ikasketak depende egunean batzutan klase gehiago daukat, beste egun batzuk ez ditut klase, baina egia esan denbora guztian gauzak egiten gaude, eta orduan goi mailako kirolak liak gara. Karrak zer dauka gehiago? Unibertsitate residentziatik edo kuartel militarretik? Kuartel militarra niretzako ez da. Zebazkenean
Karo, ni... Disiplina asko dago. Bai, disiplina asko dago, baina ni petxazet, si bakarrik kirola egiten badet, ondo bizit, eta ez da ez biziko estresauta edo... azkenean, esnatzen zea, entrenatzen zu, goizean aldi bat, arratsaldean beste bat, gimnasiora zoaz, eta azkenean, 5-6 ordu, baina gero, beste egun guztia libre, gutxo gora bera liderakazu, deskantzatzeko gauza da orain, ikasketekin eta bar, denbora gutxiago daukadala, beste gauzak egiteko. Baina bestela, ez da... Baina irten zaitezke, aste azken arratsaldea zendidazu libre daukazula, ezta? Aste arte baten gogo baldin daukazula lagun batekin afaltzera joateko bertatik kanpora, parranda bat egiteko. Parranda ez, karo, hori ez. Orduan, zeatik, unibertsitate residentziatik ez daukaz, residentzia parranda izaten dira. Bai, orduan bai. Alde hortatik bai. Baina gauza da... Guia ez dakagu batzutan ez da ateratzeko gogorik. Azkenean bai, asteburutan eta bara adibidez baldin badakagu asteburu bat libre, atera gaitezke. Eta horrez dago kontrol handirik, sortzi urte ditu, handia, ez da... Baita ere umeak daude, 15 urteko umeak daude, eta horiek badaude kontrolatuagoak. Baina... Parrandare bat egin duzu, Ander? Madrien zaudenetik? Pilo bat. Bai. Karo, hombre, ni gaztea naiz, bizitza, katez naiz, robot bat. 21 urte, ez da? 21 urte, baina gau, 18 urtekin, Madrilla zoaz, destrozaz Madrid, karo, normal, baina, karo, bizkat buruarekin. Urrengo azten baldin badekazu txapelketa garrantzitsu bat, ez izan lerdoa, txoriburua, izea asko sakrifikatzen, dena parranda batengatik botatzeko maina. Baldin bat zaude, hori, asteburu libraten eta normala da atatzea, gure entrenatzaileak esaten dugu, atea, batzutan ona da, burua despejatzen duzu, benetan esaten duzute, ez da apologia, festako apologia, baina batzutan buruakin, nire ustez, garrantzitsua da atatzea. Zuk nola ikusten duzu zure burua? Tipo normal bat bezala edo goi mailako kirolari bat bezala? Bueno, ni tipo normal bezala ikusten dut, baina, karo, ezin duzu tipo normal baten bizitza egunean. Ez, karo, baina niretzako normala da gauza batzuk, beste nire lagunentzako, hori, loko baten bizitza dena, entrenatzea hainbeste edo limite batzuk eukitzea, karo, nire hori normala iruditzen zaitze, oituta nago, baina egia da goi mailako kirolari baten bizitza dela. Goi mailako kirolaria zara, eta behin da berse aipatu dugu oso maila altuko azarela, domina duguna paralimpiadetan, rankina munduko lehenengo postuan zaude, baina kalean jenteak ezagutzen zaitu? Noizbait egunen bateren batek argazkiren bat, sinaduraren bat eskatu dizu, edo hemen ere kirol minoritarioetako kirolaria zarela igartzen da? Bai, batez ere, kirol minoritarioa dela nabaritzen da, normalen ez diate argazkirik edo eskatzen. Noizbaitzka bai ezagutu diate edo adibidez pertsona berri batekin hitz egitean, bai, entzun dut, bazegoela Donostiako ondo jolasten zuena, maiten izan ondo jolasten zuena pertsona bat, baina, karo, ez diate horpea jartzen agian, baina gero bai egia da, gure nitxo barruan bai ezagutzen diatela, edo baita ere adibidez lehengo astean egon nintzen mutua openean estan batean jolasten jendearekin, eta han esaten dute Espainiako txapelduna zehala edo paralimpierretan domina daukazula, eta hor bai jendea argazkiak ekatzen dizute, baina uste dela hor zaudelako ez dakit. Madrien kalean edo Donostian kalean inork ez zaitu gelditzen. Ez zaitu gelditzen. Hobeto, hobeto edo injustua da. Imaginatu, futbol salea zara, eta real salea. Bai, real salea. Imaginatu, kopa irabazita eta zepozik, Imaginatu realeko jokalaria zarela eta domina bat nazio artean, rankinean lehenengoan, edo munduko jokalari honena, ezingo zeinateke atera. Zer nahiago duzu? Ni nahiago bizitza normal bat dukitzea, egia esan. Berdin zait, jendea ez gelditzea, eta edo ez dukitzea errekonozimentu sozial hori. Egia esan, pizka gehiago dukitzea,
ona izango litzateke ez azkenean gero baita ere beste ate asko irekitzen dizu hori eta baita ere arro zaudezu egin duzuna edo zure lanetaz, baina nik ez aldatzen nire bizitza futbolari baten bizitzaren dekintze, azkenean askotan ezin dute hori atera bizitza normal bat egin, eta nik... Diru asko daukate, baina presioa ere baita, ez da? Bai, presioa denak... Zuk ere, bai. Egia da, beraiek badakatela presio mediatiko gehiago. Hori da. Hori bai, presio mediatikoa. Bai, nik ez dakat presio mediatikorik. Egun batean, adibidez, parranda egiten badait, ez edukiko kamara bat niri grabatzen eta gero urrengo gunean... Informatibo baten, kirol informatibo baten. Beraientzat hori, ni gaizki ikuste eta arduan, askotan, kirol adibidez erraleko jokalari bat ikusten bat kalean, nik ez nahiz izango geldituko duan, nik badakit... Empatizatzen duzu bera. Bai, eta nik uste jende asko egiten dula. Batez ere, Donostin ez dakit, jendea nik uste kirolari ez diotela... adibidez erralako jokalarik ez... aldi zute gauza esan. Apa, Remiro, animo, kekra, marrero, ze barretuzun bi penaltiako. Baina ez dizute, ezakit, egunerokoan molestatzen. Ez hori ja talde handietako kontua. Barcelona, Real Madrid, Atletico Madrid, eta hori beste mundu baten daude. Futbol kontuak aipatzen hasita. Bagit arantzatxo bat daukazula, Ander. Eta hori lortu zenuenean beste ametxetako bat domina lortzea da, bakit joan Los Angelesera begira zaudela, eta zure ametxa esan didazu urrezko domina lortzea dela, eta hor sentituko zarela benetan el puto amo eta munduko onena. Baina sentituko zeinateke el puto amo baita zertan. Nik oso eskartuta egongo nintzateke, errealeko partido batean, errekonozimendu bat egitea, edo sake nor bat horrelako zerbait egitea. Anoetan, erdian, anoeta beteta, flipante. Izango zen, eske nik beti izan dut, top, azkenean ni erreleko naiz txikitatik, eta ni bizi izan ditu, bi kopa hauek ikusi ditu etxean, azkena ezin izan dut, entradan ekan, baina partido baita ere, ligako partido baita ezin izan dut jotea. Baina bizi izan ditu, partio guztiak ikusti ditut, errelako naiz. Eta gar, Donostiar bateri, erreal zale bateri, hori omenaldiu bat egitea, izango izateke gauza ikaragarri bat. Baina, beti izan dut, Hor daukazu erronka, eta Los Angeles etorriko da, eta Los Angelesen domina lortzen baduzu, ziur nago, anoetan erdian ikusiko zaitugula. Eta entzungo dute, hau, ni saiatuko naiz domina lortzen. Eta urrezko baldima da, baina urrezko aspaldima da ere, dominarekin itzultzen bazara, seguro nago, anoetan ikusiko zaitugula. Nik, tokar madera, o ezakit egin bar dugu, baina ni saiatuko naiz dena mangoet, lan guztia egingoet, domina lortzeko, eta, gero, Gero-gerokoak, baina... Ametxak betetzeko daude, Eta azkena, nun ikusten du Anderrek bere burua? Maiteniseko leyenda bezala, edo maiteniseko jubilatu bat bezala. 10 urte barroa dibes. Eta 11 urterekin. Ja, jubilauta edo kriston leyenda. Ni guztai kriston leyenda gehiago. Askotan... Ona. Ez dakit, baina gure kirola, aldela urte asko jolastu. Ez da, futbolean behiago eta 15 urtekin zarra zehala. Azkenengo txampan, ja. Baina gure kirolean aldezula urte gehiago jolastu orduan, ez dakit. Baita ere, batzutan esate burura etortzen zai batzutan, va a tirar toda la mierda. Utziko ez dena eta beste gauza tengo, baina da como entrenamendu txarrak egititu denean eta horrela, baina benetako gauza da nik uste dena ondo ate batzen bada, edo lesio handirik ez baldin badaukat eta nik ikusteat nire burua, 40 urtekin jolasten jarraitzen. Kriston kurrikuluma, kriston leyenda. Maiten segokituan, el puta moletan dugu. Nire helburu handi bat da Álvaro Valera, da, joko paralimpiko, maiten izan joko paralimpiko gehien duen domina ditu, 6 domina ditu, eta orduan, nire helburua, berarekin bera ja retiratu inda, orduan, nire lehana da, horrengo paralimpietan, berdintzea gutxienez, da nire helburu pertsonala, baina,
Oso ondo, Ander, bikain zabiltza, Bai. Super ondo. Vale. Venga, bloke zaldatzen dugu eta entzumenaren jolasera pasako gara, bale? Euskal pertsonaia oso ezagun batzun ahotsak jarriko dizkizut, eta ea gaizaren pertsonaia hori norden ezagutzeko. Venga, vale. Venga, guazen lehenengoarekin. Hemindu nintzen, nolan como flash eta sentidune ban, beharri izan bat, bera zaintzeko, bere artean loratzeko, apartatzeko, nahizta ez da den bier, ez? Ez da bier inoren laguntza paternalista, baina, bueno, nahi naban egon... Musika zala zara? Pista bat. Bai, eta... Ez, euskal musika ez dut entzuten, Vale, venga, hau orduan ez duzu asmatuko. Nik esango dizut. Itxiko dugu hau, lehenengoa fallo, Izaro Andres. Izaro, musikaria. Vale, ez da ezagutzen. Ez? Ez. Gomendatzen dizut, Bueno, hemendik ateratzen naizenean, agian, bueno... Euskal musika gaiago entzun. Eta Izaro ere entzun. Venga, bigarrena ezagutu behar duzu bai edo. Zaiatuko naiz, hau euskaratz egiten, beraz, barkamena eskatzen dut. Zaitzen bada erraleko jokalari bat. No? A ver. Egingo ditudan akatzegatik. Sí. Javin Matarazet. Hombre. Javin Matarazet, claro. Realista otek nolaztu esantuko bere liderra, bere... No, bai, claro. Matarazzo. Harintzen pentsatzen, agian zela horri Oskarson, eta esango zula, nego nintxoiten, abesten bazu. Bere kantua, ezta? Hori da, baina bai. Ondo, Rino Matarazzo, realtzalen heroia, Marzen hirugarrenarekin. Nik ikasi nuen Zaldibiko herri eskolan, 8. maila arte, leheno izatezan 8. maila artean, eta gero ateatzen ginen beste ikastetxe batzuetara Zaldibian 8. maila arte bakarri zegonez, Lardizabal eskola, izan dela nire oroitzapenik onenak ditudan lekue. Gero ja orditzira jo nintzen, eta ordizin ikasi nuen eta batxillergoa eta horri izaten zienak. Agian horpegia ikusten badiot baki, baina izenez seguro ez. Ikasi dituen, eta horrekin batera zuzenbidea ere. Utzi ingo dugu? Bai, gutxo porque... Venga, galditu ingo dugu, eta zango izun ordan. Hau ere, fallo, Ander? Bai, bueno. Aitziber Garmendia. Aitziber. Segurazki aurpegia ikusten diotenan segurazki bat. Baina hau, ez da ikusteko ariketa bat, hau entzuteko ariketa bat. Irutik bakarra asmatu duzu. Guazen laugarren da azkenarekin? Venga, enpatatzen badeten. Nik onartu behar dut, ordura arteko nire ametsik handienak bizirela. Bat bereziki munduko txapelketak horritzea, hori izugarri iruditzen zeidan. Munduko txapelketan parte hartu nuen, beraz lehen da biziko ametsa handia gauzatu nuen, eta bigarrena zen ja profesionaltara llegatzea, eta ere gauzatu nuen. 2 urte egin nituen profesionaletan, eta uste dut nahiko personal Venga, bakalditu ingo dugu, ez dizut oso konbentzituta ikusten. Ez dut konbentzituta ikusten. Xavier Usabiaga. Hau, aurkezlea da, telebista aurkezlea, Euskal Telebistan, txirrindularitza probak egiten dituena, eta oso ahots ezaguna da. Zuretzat agian ez? Bueno, ahotsa sonatzen zitzaidan, baina ez nekien zein zen. Ander, lehen esan didazu denean zarela ona, baina entzumenean paketillo, paketillo. Pakete total. Bakarra asmatu duzu. Eta zelako erralekoa bestela ez nuen asmatuko. Ai, Ander. Ja zure alde zainuna harrapatu dut, entzumenean flojillo. Hori. Oso ondo. Venga, guazen zure bizitzako bi momentuak motzean mesedez, momentu onenari buruz eta momentu txarrenari buruz hitz egiten. Beti txarrenak inazten gara, gero zapore gozoa gelditzeko. Zure bizitzako momentu txarrena zein izan da? Nire aitona monak hil zirenean, izan ziren nire momentu txarrenak, biak kanzerra bizia izan zen. Ikuste hori izan dela nire momentu gogorrena edo bizi duten. Azkenan nire familiarekin oso lotuta nago, oso pertsona familiar bat naiz. Eta hori izan da nire, bai. Eta gustatzen zait nola zabaltzen zareten espazio honetan. Ze konturatzen naiz, goi maila ondo dago, munduko honena edo top bat izatea ondo dago, hori oso jente gutxik lortzen du, baina gauza guzti hauek besteen azpiti dago. Familia eta gure gertuko jentea da benetan bizitzako gauzari garrantzitsuena. Bai, gu ez gara konstiente egunerokoan. Ez kirolariak, ez pertsona guztiak azkenan ikusten ditugu arazoak edo zerren lanean, gure lana hau da, baina lanean edo gauza txikietan, baina gero benetako arazo bat datorrenean, dena berdin du.
eta importa dena, familia eta laguna dira. Eta momentu honena, Ander? Momentu honena, ez dakit, asko genitu, baina eske ni Parisen bizitakoa ezin da deskribitu bizitako momentu hori, nik uste momentu pozenetariko bat izan dela nire bizitza osoan. Bai, nik uste hori, borura hori etortzen zait. Ondo, bai amaitzera goaz. Ja? Eta amaitzera goaz, eta agian igual saioko momentu honen dator. Match erronka. Match erronka. Animate zara? Bai, noski. Euskaberrek babestutako tartea. Bai, zer datorren. Lehen ere esan didazu, arrautza salea zarela, hau nahi duzu etxera eraman? Bai, noski. Bueno, horretarako erronka gainitu beharko duzu. Egozitako arrautza daukazu eskuartean, eta hortxe goian mantenduta, 30 segundu emango dizut, eta hau maiten izeko partida askarro bezala da, Tita hau egin beharrekoa, eta ea gaizaren, bale? Bale. Venga, 3, 2, 1, aurrera! Hautsi du lehenengo segunduen ja Ander Zepas maiteniz jokalariak eskerreko esku horrekin arautza, segi. Beldurri gabe, 8, 9, 10, venga, hemen askartasuna eta abilezia nahi dugu ezagutu, eta hau oso jokalaria bila da, Rankinen munduko onena eta arrautzak zuritzen ere, hortxe da, munduko onena izatera bidean, 19, 20, 21, 22, Ander Zepas eskua bila, eskerra eskua, eta 25, Bai. Ez. Venga, gontzate emango dugu. Bai. Segundutxoa joan zait, Ander Zepas, 26 segundu eta 80 Joe. Ander, makina, Nola jartzen daiz rankinean? Lehenengo. Bigarren denboraldi honetan bai, nahiatzen gai izan. Vale. Gero egingo dugu rankin osoa, denboraldia maieran, iazko denboraldikoak eta aurten, baina aurten lehenengo. Bueno, proposi. Makina, A ver, begarren. Bueno, abilesi aldetik ondo zabiltza. A ver, indarra. Hau ja komplexua da, Lehen esan dizut, bakarra izan dela gai, arrautza apurtzeko. Venga, emango dizut arrautza, goitik eta behetik, Ander, trampa egin gabe, goiko puntutik eta beheko puntutik. Vale. Eta jarri gora hori da. Eta emango dizut beste 30 segundu, bale? 3, 2, 1, aurrera! Ander Zepas abilezia atletik ondo, baina kostatzen ari zaio maiteniz jokalariari arrautza hori austea, 9 segundu, 10, 11, venga, gimnasioko lan hori hobetu beharra dago, Abilezia bai, munduko dena bai, baina indar aldetik, venga, Ander, 20, 21, 22, venga, azkeneko alegina, Hau munduko txapelketa da, venga, arrautza gauzteko 26, 27, 28, 29, 30, Ander, zure ahultasen guztiak ateratzen ari nahi zaio honetan, entzumena, flojo, indarra flojo. Entrenatzaileari esan behar, gimnasio gehiago sartu behar da. Bai, nire preparado fizikoari izango diote. Oso ondo. Bueno, ez da erresa. Zazpi gonbidatu pasazarete eta bakarra izan da gai hori hausteko. Eta eskaladore da. Bai. Esku batzuk auki ditu. Behatzak oso potenteak. Karo, ez da edozein. Ander, esan didazu arrautza zalea zarela eta behira, munduko arrautzarik onenak. Hau guai direla top bat. Euskaber, arrautzak oparituko eskizut, bakitxe da gustatzen zaizula. Eskerrik asko. Zer egingo duzu arrautzekin? Egiten normalean tortilla, eta sartzi dut batzutan jamoia edo gazta, eta orduan, egingoet. Oso ondo, amaitu da saioa, edo amaitzera doa. Bai, azkar pasazaik, egia esan. Zer modu sentitu zara? Ondo. Saio berezi honetan? Nik uste ondo askatuta, eni izan naizela. Hasieran bai agian pixkat urduri, baina ondo. Eta ondo pasazaik. Oso ondo. Guk ere oso ondo pasatu dugu. Plazerra izan da maiteniziko jokalari puskau ezautzea, pertsona puskau ezautzea, eta onena opa dizugu, Ander. Eskerrik asko. Sortarik onena. Bai. Eskerrik asko. Zuei. Match podcasta. Kirolarien beste aldea.